Kaixo, egun hon, ni Amaia naiz eta liburua asko gustatu zait. Egon dago Afrika ezagutzeko. Nik ere, bai, oso ondo pasatuko dugu. Ez kuntza berri bat ikasen dugu. Aizu, Azkar, egazkina galduko dugula! Liburuak ere abitzen duen, hizkuntza berezia da. Kaixo eguna. Kaixo eguna. Ama bat minuturen jetxea dago, hor matxera hau zen. Liburuaren irudiak, politak eta landuak dira. Kaixo, asko hitz egin didate zutazina. Azta man, jangoan, goan. Liburuak, aionetan da.